Gizakia, ziur aski, eskuak lendabizikoz zikindu zituen egunean hasi zen koloreak erabiltzen. Agian, bizitokia eraikitzeko behar zituen harriak jasotzen ari zelarik. Agian, tresnaren bat egiteko behar zituen harriak lantzen ari zelarik badirudi okre gorria izan zuela kolorerik gustukoena. Horretazo hartzeko, kobazuluetako apaingarriak ikusi baino ez dira egin behar. Ondorengo kulturetako gizakiak bitarteko berrien laguntzarekin, koloretako gainazaletan gertatzen ziren efektuez ohartu ziren eta kategoriak ezarri zizkieten. Euren arrazoi zientifikoei jarraikiz, urre kolorea kolorerik nobleena zela erabaki zuten. Euren ustez, urreak argia ordezkatzen baitzuen, gorriak sua ordezkatzen zuen bezala. Horregatik, bakarrik printzeek zeukaten jantzi eta apaingarrietan urre kolorea eta gorria erabiltzeko baimena. Emeretzigarren mendean jorratu ziren kolorearen teorien sedea, koloreen gaineko ikerketak modu zientifikoagoan egiteko oinarriak ezartzea izan zen. Koloreak era kontrolatuagoan erabiliz, kolore nahasketaren emaitza, nahasketa egin aurretik jakitea lortu nahi zuten. Eta horrela gaur egun arte. Jarraian gure aurrekoen berri gehiago ezagutuko dugu eta baita euren bizitzetan koloreek izan zuten betekizuna ere. Gure planetan, aspaldidanik izan diren arraza eta kultura guztiek koloreen eta euren esan aien gainean izan zuten interesaren berri ematen diguten makina bat froga utzi digute. Isurki erako koloratzaile naturalak, buztinaz eta animalien koipeaz landutako oreekin batera erabiltzen ziren. Kobazuloak, zein lanabesak apaintzeko, naiz, sinesmen eta sentsazioak ordezkatzen zituzten zeinu magikoak egiteko. gizaki haientzat oinarrizko koloreak beltza eta gorria ziren. Hain bitarteko gutxi izan arren, ezzenak margotzeko trebezia aparta erakutsi zuten historia aurreko artista haiek. Bi kolore bakarrik izatea etzen muga izan beraientzat. Kobazuluetako paretetako ezaugarri ez baliaturik egin zituzten margoetan tonu barietate mordoa erabili zuten irudi soil bezaina adierazgarriak margotzeko. Mosaikoak grekoen kulturan oso ezagunak izan ziren, baina erromatar imperioaren garaian ezagutu zuten benetako edapena. Mosaikoak eraikitzeko harrizko kubotxoak erabiltzen zituzten. Arritxo haiei tesela deritze. Garaiko aurrerapen teknologikoei esker, terrakotazko eta beirazko teselak ahal izan zituzten. Pieza berriei esker, ordura arteko gama kromatikoaren mugak hautsi eta kolore eta tonu berriez ornitu zituzten mosaikoak. Geroago, jauntxoen urrezko eta zilarrezko teselak egin zituzten. Koloren eta komposaketaren erabileraren gaineko teorien arabera, badirudi ikus efektu bateratua lortu nahi zutenean, tamaina eta tonu berdineko teselak irudian zehar modu erregularrean banatuta jartzen zituztela. Koloreen nasketa optikoa eragin nahi zutenean, era mailakatuan kokatzen zituzten, xake taularen antzeko irudia osatuz. Tolomeo, Kristo aurreko bigarren mendean, asia zen jadanik nahasketa optikoa zarduratzen. Elkarren ondoan jarritako kolore ezberdinetako puntutxo multzo bati urrunetik behatuz gero kolore bakarra ikusten dela esaten zuen. Koloretako objektu bat mugitzean, haren kontrako irudia gain jarrita agertzen dela ere esaten zuen. Baita, guk ikusten duguna, bi irudien nahasketa dela ere. koloretako beiragintzak ezagutu zuen aurrerapenei eta erdiaroan elizak zeukan botereari eta diruari esker, neurri handiko beirategi oso garestiak eraiki ziren. Beirategien diseinugileak oroar, abadeak eta elizako goikarguak izaten ziren. Euren esanetan, kolore distiratsuek zentzumenetan zeukaten eragina zela medio, Elistarrak mundu materialetik atera eta mundu espiritualera bidean jartzen zituzten. Jainkotiar eta gizatiar munduak elkarrengana hurbilduz. Horrela bada, beira misterioen adierazle bilakatu zen. Garai hartan argiaren eta kolorearen arteko erlazioa oso eztabaidatua izan zen. Oro har, kolorea argiaren ezaugarria besterik etzela pentsatzen zuten. Armarriak erabiltzeko joera Frantziako iparraldean sortu zen 11. mendean. Armarriaren betekizuna bataillaren erdian ziarduten soldaduei euren gudarostea zeintzen adieraztea zen. Hamasei garren mendean, gutxi gora behera, armarrien erabilera Europa guztira edatu zen. Ordurako armarriek familia edo leinuen kategoria adierazten zuten. Koloreen esan nahien gainean asko eztabaidatu zen. Eztabaida haien ondorioz, heraldika gaietan jakintxu zirenek itun bitxiak sinatu zituzten. Batzuen ustez, koloreak hiru taldetan bil zitezkeen. Primarioak, zuria eta beltza. Tartekoak, urdina, horia eta gorria. Eta tartekoen azpikoak, berdea, ubela, laranja eta abar. Horrela bada, zuria eta beltza kolore nobleak ziren, primarioen taldekoak zirelako. Urdinak aire garbia ordezkatzen zuen, eta argiz eta itzalez osatua zegoen. Horia be mailako kolorea zen, zuria baino garrantzi gutxiagokoa, argitik urrunago zegoelako. Gorria, beltzaren eta zuriaren artean bide erdian zegoen. Urdinak baino garrantzia gutxiago zeukan, su bihurtzeko aire urdinaren beharrean zegoelako. Sua zen gorriaren formarik nobleena. Berdea, horia eta urdina nahastuz lortzen zen, eta garai hartakoen iritziz, kolorerik arbuia zen armarrietako bilbe tailatuen esanai kromatikoaren gainean ere hainbat arau ezarri ziren. Mila seieun eta 2006, Flandrian esaten zuten, lerro diagonalez osaturiko bilbeek urrea ordezkatzen zutela. Puntuz osaturikoek urdina lerro bertikalez osaturikoek gorria. Eta lerro horizontalez osaturikoek urdin argia. errenazimendua deituriko mugimendua Florentzian hasi zen eta amen batean hedatu zen Europa guztira. Piero de la Francesca, Van Eyck, Durero, Botticelli, Leonardo da Vinci eta Miguel Angel dira korrontearen izenik esanguratsuenetako batzuk. Errenazimendua izeneko garaian, beltza, urdina, gorria eta berdea ziren oinarrizko koloreak. Teoria horri eusteko, etengabe aldarrikatzen zuten, lau kolore horien bidez, hainbat kolore berri lor zitekeela. Garaiko jakintxu batek zera esan zuen. Lau koloreak proportzio egokian nahastuzkero, sortzieun eta emeretzi kolore berri lor daitezke. Orduko margolarientzat, zuria eta beltza kolore arruntak ziren, ezinbaitzuten eurak gabe lanik egin. Gorria suaren kolorea zen. Urdina airearena. Berdea urarena, eta hauts kolorea lurrarena. Horia ez zuten aparteko koloretzat hartzen, berdearen aldagai zelakoan zeuden. Garaiko teorilari batzuen esanetan, kolore bat ilundu ala argitu egiten da, erasotzen dion argi kopuruaren arabera. Izan ere, argi gutxiko tokietan, objektuek ilunagoak dirudite. Alako kasuetan, gure begiak ez tiragai izaten objektuen koloreak bereizteko. Ia beltz ikusten ditugu. Horregatik, zuria eta beltza argiak eta itzalak adierazteko erabili behar ziren koloreak zirela erabaki zuten.